Galdututa jateri peren azken emanaldia Pasaeran ikusi du aurpegia izkributan Gorroto dudan serite baten zandia nuela Otu zain bat Ta ez aipatu niri buruaren azken orrialdia Gure itzamen zarrakareaz Zaun joatzea Horizko zuloan Ez
Argiak zeuden mendi baso udinak, sua ezin bestekua, bero beharra izan arren, sua bera baino gehiago zuzin judan, bilatzen zesaten dukikoai, zuhutzian daukak eguaen, itxuadik horrela mintzo denak, zuhutzia ez dut galdu ongizona naiz, enaizeo, enaizeo, enaizeo. Garren mende honetan nabila asko zazzobe, Nikanor parraiak utzen kezka batek gabe. Ikaragarriak omendia jasotzen, tamalez ez du hastik okerdenak, zuzen zeruan paradisuri, hiru edo lau eder, oidena baino gehiago zaitu bilatzen,
Agian ezin gelditu eta zehar kaperiak zian ondotua ez du kontutan ezer berrik ezakarrela behaentzat honi balda nola moldatzeko da gizona endretatu denian.
Estaba fresco, ¿eh? Tan fresco como que nos hemos descongelado esta mañana. Vale, lejos a dónde viene, ¿eh? De mi cámara. Vale, vale. Yo me quedo más tranquilo. Está limpio. Qué cabrón. Oye, mejor que otra cosa. ¡Prueba!
קשה. Cara de la coca es salir bien. Estás sencillo, ven. Ariagle, zanaidu. Mendea eta segundua gutzatzen diren lekua. Besterik ez izan Urin deitza